Lagunok ongi torri World of Tanks honetara. Tämän jarrituko dugu tankellaritza praktikak egitea. Bai, aldatu kategoria eta guzti hori batzutan hartzen zait, zuzenekoak egiten hasi aurretik. Tituluak eta bar aldatzea astu egiten zaizite gero, badinez nago jokatzen Overwatch. Eta jarrita daukat beste joko bat, eta jendea gero txatetik esaten dit, joko zerratuta nagoela. Partida batzuk esagoan izango dira, oso laburra tanke estupidua desblokeatzen aurreko tankea erosi gabe. Ez dut hori zintzko.
babestetan diru ere beharko dugu babeste tanke batzuk erosteko. Hobetzeko aukera ematen dizu duen antzeko gauz ere bada. Eguneko misioak ematzen 2000 puntu. Hostia, que es de la verdad.
biziko frogatzeko eta zer moduz frogatzen. Pasen kalkulo matematiko horietako egiteta joate.
Zuzenekoan beti zuitzun gaituzte ere, helburuak, egunero komisio egiteak dira. Beraz, alde horretatik.
bizi iraun duelarik.
Terrarekin.
Les hemos dado duro.
izango den lasken, eta zuzena,